Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Iluntasunera egokitutako begi batek, kandela baten argia ikus dezake 10 kilometrotara. Baina munduko biztanleriaren 80%ak ezin du esne bidea ikusi. Izatez, 1984an Los Angelesen lurrikara bat gertatu zen, eta hiria argirik gabe geratu zen. Gau hartan, poliziak milaka dei jaso zituen, zeruan hodei gris beldurgarri bat zagoelakoan. Los Angelestarrak beren bizitzan lehenengo aldiz esne bidea ikusten ari ziren. Gaurko saioan argiaren kutsaduraz arituko gara. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Ega Urederra ibaiak baitira bizi emaileak. Nafarroako mendebaldean, bidaia ederra eginen dugu Urederra eta Ega ibaien bidez kantaurialdeko giroetatik Zapore mediterraneoetara. Urederraaren urak bat-batean ateratzen dira hormatzar malkartsu batetik, pagadiz inguraturik. Irudi ikusgarria da, zinez. Baina hainbateko ikusgarritasuna dauka ere Egako ibaiertzeko altzek, lizarrek eta sahatsek osaturiko paisaiak. Ega, bide nabar erranik, monumentuz beteriko lizarra hiriari dago estuki lotuta. Biak ere, gainera, babesleku egokia dira mehatxupeko flora eta fauna espezie haunitzentzat. Igarabarentzat, adibidez. Gaurkoan zeruetaz solasteko Virginia Garziarekin gaude, egunon Virginia. Egunon. Bera Arantzadiko astronomia saileko kidea da. Eta berarekin solastuko gara gure saio honetan interesgarria eta berezia den gai batetaz, dela argiaren kutsadura, ez? Pentsatzen dugu normalki kutsadura ezagit akustikoa etortzen zaigu burura, kutsadura, ingurumen kutsadura mota ezberdinak, uren kalitatea, airearena, baina argiaren kutsadura ere badago eta gainera arazo handi bat eta zabal bat da, batez ere mendebalde honetan, ez? Orduan, Virginia nonbaitetik hasteko, azaltzen ezake titular batean eta agian adibide bat jarriz zer den kutsadura luminikoa? Argiaren kutsadura deitzen diogu, batez ere hirietan eta herrietan zerurantz botatzen dugun argia, badala alperrikan gastatzen ari garen energiak eta zeruaren baldintza naturalak aldatzen dituenak. Eta adibidez, argi hori nukleo urbanoetan sortzen da gehien bat, pentsatzen dut, baino badut uste ez dela nukleo urbanoetan bakarri geratzen, ez? Azkenen argi hori pentsatu dut urrunduko dela onditz, ikusiko dela urrunetik, ez dakit, solasten alda zifra bat eta ze norainoko distantziaraino kutsatzen duen argiaren? Hori izaten da batez ere herria edo hiriaren argilen arabera, bale? Gaur egun adibidez zabaltzen ari diazko LED farolak, LED argilekin, eta horiek egiten dutena da, bai normalean argi oso zuzenduta izaten dela, baina argi oso potentia da, normalean argi txurila, hori da gehien kutsatzen duna, eta argi horrek hain zuzenduta dagoenez egiten duna da lurrean erreflejatu, eta argi kantitate oso handia bota atmosferara. Orduan, hor sortzen da deitzen duguna glowing, bere sortzen da txapela bat bezala, hirien inguruan, eta, argiaren kutsadura oso handia baldin bada, horrek esan nahi du glowing hori, txapel hori, gero ez da handiago izango dela ere. Eta orain iritzen ari gea puntu baten, duela gutxi arte, hirietatik baztertzearekin nahikoa zenun zeru ilun bat bilatzeko. Baina orain egin behar dezun distantzia hain handia da, urrengo hiriaren globoarekin elkartzen zarela.
Berez ja geroz eta zailago izaten da olako puntu ilunak bilatzea. Zango izut hemen departamentuan astroargazkilariak dazkagula, eta gaur Frustratu konstante batzuk. Bai, Pirineotara joan behar dute argazkiak egitea, hemen Euskal Herrian ez dakagu zeru ilunak. Jo, Bai. Hoixen kontua, eta hau ez da bakarrik, gero igual sartuko gara horretan, astronomoei bakarrik kalte egiten dien zerbait, gizakiei ere, hiritarrei, herritarrei kalte egiten digu, ez dakit adibidez loan eragiten aldigun, edo akaso gure biorritmoetan ere, hori entzuna da, ezkaren gure buruak pentsatzen dut, errango duela, noiz da gaua, ez? Egun guztia eguna, 24 orduz eguna, noiz demonio da gaua. Bai, noski gizakiari efektatzen dio, batez ere deskantsurako, bai? Eta, badaude ja ikerketa batzuk erlazionatzen dituztela minbizi kasu batzuk argiaren kutsadurarekin, berez ez degunez ondo deskantzatzen, gorputzaren erantzuna desberdina izaten delako. Noski, beste bizidunei, animalietzako ere kaltegarria izan daiteke, intsektuentzako ere ikusten dugu eragin handia dakala, berez gaur egun astronomia, argiaren kutsaduran asuntoa ez da bakarrik astronomiaren kontu bat, baizik eta biodibertsitatearen munduan asko lantzen ari da gai hori. Eta, bai egia da, normalean argiaren kutsaduraz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula batez ere, hori, izarrak eta ez ditugula ikusten, izarrak galtzen ditugula, baina horrek atzetikan beste arazo badaka. Bada, argi hori sortzeko, alperrikan gastatzen ari diren energia, eta zenbat CO2 botatzen ari garen atmosfera hori, energi guzti hori alperrikan gastatzeko. Da oso arazo sakona, ez da bakarrik argia. Horretan sartu aintzinetik, Virginia, baita ere, astronomei kalte egiten die, zuk erranduzun bezala, ez? Zehazki, zertan ikusten da hori? Adibidez, Iruietan pentsatzen dut, bi izar ikusten badire, ja zorteko garela, ez? Bai, normalean hirietan zaila izaten da izarrak ikustea, sorte pixka batekin planetak besterik ez ditugu ikusten, izdiroatxogok izaten direlako. Eta, berez, zerua ez da bakarrik ondare naturala, zerua ere bada ondare kultural bat. Garai baten jende guztia zeruarekin orientatzen zen, bai egutegiak markatzeko, ordua kontrolatzeko, eta bai. Eta jakintza guzti hori gaur egun galdu da. Galdu da jendeak ez duelako ezagutzen zerua. Gaur egungo aurrek ez dakite zer den esne bidea. Inoiz ez dute ikusi zeru bat izartxua, eta pena bada. Hain zuzen ere, kapitulo honen sarreran erraten genuen, ez dakizazki ze urtetan, baino gertatu zen uste dut estatu batuetan onbait argi itzaltze masibo bat, eta jendea hasi zen tiroka, esne bideara, egiterako zer demonio zen. Jankien gauzak. Jankien gauzak, bai. Buruz dugu derek eskopetak etxean. Esango dizut, gaur egun, geroz eta gehiago entzuten da Frantzian, hainbat herritan, Holandan ere hasi dira herrietan, gauetan, ordu batetik aurrea, argiak itzaltzen. Argiak itzaltzen berriro zeruak berreskuratzeko, bai da ondare natural bat galdu deguna gaur egun, baina hori bai berreskuratu daiteke modu errez batean. Argiak itzaltzearekin nahikoa da. Eta hori berez da astronomia munduan pixkat aldarrikatzen deguna. Ez dugu nahi ilunpetan kaletikan ibiltzea, noski, baizik eta nahi deguna da argi egokiak erabiltzea, eta batez ere ordu batetik aurrea, kalean ez dagoela jenderik, eraikin publikotan adibidez dagoen argitasuna itzali edo jaitsi behintzat, eta zergatik ez, kale askotan sensoreak jarri. Azkenean farola daude fizu eta gau guztian, izugarrizko gastua dela, bai diruana eta energiarena, eta alperrikan gehienetan. Sensore batekin, norbait pasatzen bada, piztutzen dira argiak eta listo, erraz konpondu daiteke. Boluntate pixka behar da, besterik ez. Gero horre ere gaude arron, badugu kulturalki arron barneratua, argiteri publikoa dela garapenaren sinonimoa, ez? Eta orduan sartu dugu gure baitan, argiak itzaltzea dela atzera pauso bat ematea.
Niretzako aurrera pauso bat, izango zen. Izugarrizko pauso aurrera. Gainea kontuan hartuta, ze nolako propaganda dakagun arlo guztitan, energia aurreztu behar degula, etxeko pasilloko argila, pasilloan ez baldin bazaude itzaltzeko, nik etxeko argilak bakarrik behar ditu danean piztutzen ditut, baina kalekoa askoz gehiago konsumitzen da. Ez dugu uzten gau guztia etxeko argiak piztuak, baina kalean bai. Hori da. Eta adibidez, Virginia, lehen aipatu duzu, hemengo argazkilariak, astroargazkilariak Pirinioetara joan behar direla argazkiak ateratzera. Europan badaude zeruak 100% ilunak direnak? Nik ez esango nuke. Ez da gelditzen olako... Gaina, zuek etorri baino lehen egon du naiz light pollution bat begiratzen, da munduko mapa bat non ikusten da argiaren kutsadura, eta berez, herrialde zibilizatuetan ez daude zeru ilunak. Junbarko genuke, Afrikara, Asiara, Hego Amerikan, Kanada eta Alaska parten bai daudela zeru ilunak, estatu batuetan mendebaldean puntu konkretu batzutan ebai, baina orokorrean ja ez daude. Altxor bat bihurtu da, izar zer iluntasuna altxor bat bihurtu da. Bai, oso gauza zaila aurkitzeko. Ze paradogikoa. Bertze kalteen artean ere egoten pentsatzeut ez bakarrik izakei, ez bakarrik astronomoek, baizik eta fauna eta florari egiten ahalko diola bioanistasunari kalte. Adibidez, ezagit, zomorroei egiten aldi kalte haien bizitzetan, edo entzuna dut hegazti migratzailei ere bai, desorientatzen diela pixket eta holako arazoak badiren. Hori da, nik orokorrean espezie gehienei gertatzen zaiena azkenean gaua galdu dugu. Ez dazkagu zeru ilunak, deskantzatzeko momentu hori galtzen dugu, orduan bai hegaztientzat, migrazioentzako eta orientaziorako eta batez ere intsektuentzako edo somorroentzako, azkenean somorroak egiten duna da bete argitasunera jun. Orduan, gelditzen dira hor farolen inguruan, eta bai esango dizut, kezka handia dagoela adibidez ipurtargileekin. Ipurtargileen poblazioa asko jaitsi da argiaren kutsadurarekin. Eta nigo goratzen dut txikitan ipurtargileak edozein tokitan aurkitzen ziala. Gaur egun ipurtargileak aurkitzea. Lurreko izarroiek. Karo, azkenean intsektu horiek behar dutena da argila, bikotea erakartzeko. Argi asko baldin badako bukalean, bikoteak ez du argi hori ikusten, orduan ugalketa galtzen da. Ipurtargiak ez dira elkarra aurkitzen gure argiteraren ondorioz. Hori da, orduan ez dira ugaltzen eta geroz eta individu gutxiago dazkago. Eta kaso ere bai, harrapari eta harrapakinetan ere gertatuko dira arazoak, pentsatzen dut, animalia batzuek behar dutelako erabateko iluntasuna ezkutatzeko, eta argia baldin badago, azkenean espezie guztiak eragiten die, pentsatzen dut landarei ere, azkenean landare batek ere behar du eguna eta gaua, eta beti argitan baldin badago, bere zikloan edo eragina badaka. Gure genetan azkenean pentsatzen dut izango dela, erabat barneratua dagoen zerbait, eguna eta gaua badela. Bai, baina hori gau ilunak ez azkagu. Eta aipatu duzu landaredia, badakizu landaredian kalterik edo eragiten duen honek, pentsatzen dut berdina ez, biorritmoengatik, egongo dirako landareak astoratuak, noiz demonien... Pentsatzen dut beraien estresa ere eukiko dutela, eta gero, badakigu beraien zikloan, egunez oxigeno eta sortzen dutela, zikloiek alteratuko dituzten nolabait. Eta, adibidez, aipatu dugu Europa, aipatu dugu Euskal Herriko egoera nahiko prekarioa dela, argiteria aldetik. Nafarroaren kasuan, Nafarroa ekologikoa programa denez, Nafarroan jakingo zinuen erraten, zeruen kalitatea zer moduzkoa den? Euskadiren antzekoa da. Bai egila da Pirinio aldera juten baldin bazate, behin ronkala pasataia zeru pizkatilunago arkitu daitezkela, baina orokorrean zeru ilunak topatzea zaila izaten da. Nafarroan sorte gehiago dakazu, zeru garbiagok eukitzen dituzuela odeiengatik. Lehorragok, orduan horrek ere egiten du, zetasun gutxiago dagoenez, ez dala inbeste nabaritzen argiaren kutsadura. Baina Iruñaren inguruan izugarrizkoa dago ere. Iruñan bertan adibidez? Bai, oso foko handia da.
Bakizu erraten hirietan gutxi gora bera zenbat izar ikusten diren, bataz bertze? Jo, hori tokilaren arabera. Nik esango izuet adibidez hemen Donostin, paseo berrira juten baldin bazea, azkenean egiaren barne zaude, izar batzuk ikusten dira, baina niri tokatu izan zait, Tabakaleran bertan egotea, astronomia talde batekin zerua ikusten, eta nik hartz nagusia ikusten nun, nekilako nontzeon, baina esken erekin zegoen jendia, etzun ikusten. Etzun ikusten, bai. Hartzen nagusia, dela zegno erran, el ABC, zerukoa. Hori da, oso konstelazio dizdiratxua, eta nahiko erresa aurkitzeko, kostatu zitzaien ikustea argiaren kutsaduragatik, bai. Agian gu bezala, zerua galdu dugu, gu galdua gauden modu beretik ez. Bai. Ez dugu, pixke, desorientazio bat dugu jendak. Bai, garai baten pentsa zerua erabiltzen zutela orientatzeko ere. Gaur egun ere, ezinezkoa da zeruarekin orientatzea. Bai. GPS-a ditugu gu, badakizu ibilgara erotuak, galdu gara GPS-arekin. GPS batzutan bakizu hori, horako gauzak egiten dituzela, bideratzen zaituzte behar denez dantokia. Izarrak ez dira, ez dute kortozirkuito dira. Ez dute faiatzen, esan izut nire itona arrantzako patroia zala, nire itona juten zan pasaiatik ternoaraino, izarrak jarraitzen. Gaur egun, itxasoan egin daiteke hori, baina hemen inguruan baldin bazaude zaila. Eta aipatu dugu Virginia, arazoak bioaniztasunean, guri gizakiei ere egiten dizkigun kalteak, energia xahuketa absurdo bat dela, gastu ekonomiko ere seguraski absurdo bat, baina hala eta ere, jendeak pentsatze dut kezka nagusia izango duela. Kontua da, zaltzen baituztuela farolak, orduan kriminalidade tasa handituko dela, ez? Inseguridade handituko da, eta feminista handitzek salatzen dituzte, hain zuzen ere puntu beltzak, ez? Orduan horri zer erantzun? Zer erantzun? Kontatuko izut, niri duela 3 aste edo gertatu zitzaidana, txakurra dakat. Eta nire txakurra, zio zer jangozun, eta gau baten, gaueko 4 eskatu zian kalera ateratzea. Ni herri txiki baten bizi naiz, argiak beti piztuta daude, orduan jo nintzen ni bakarrik gaueko 4 herriaren bukaeraino, txakurra purgatzea eta alako gauza. Eta pentsatu nun hortan, esaten nun, gaueko 4 ez dago inor kalean, ni bakarrik txakurrarekin eta argi guztiak piztuta. Eta gero esan nun, norbait etortzen bada, nahi zerbait egitea, eingo hit berdin, eta gainea ondo ikusikoet. Eta gainera ikusten da gehiago. Bai. Orduan niretzako argiak ez du arazorik konpontzen. Da gehiago guk nolabait ere lotu dugula ez, sensazio aldetik. Bai, horrela, erlazio hori egin dugu, baina hori ez da konponbidea. Zeren gainera, nik entzuna dut, aipatu duzu leheno badirela adibide horiek herri zartxuenak, ez nahi zoritzen nola den zehazki frantzesez, baina, proposamen horiek ez, itzaltzeko argiteri publikoa herri batzuetan, ordutegi batzuetan. Eta haiek egin dituzten ikerketetan ikusi omen da ez dela areagotzen kriminalidade tasa, beraz, orden gehiago da gure uste bat, gure beldur bat, ezen ez egiazki gertatzen den zerbait. Bai, ez daka zer ikusirik, berez estadistika begiratzen badezu, gaur egun inoiz baino argirik dakagu, eta kriminalidadea jarraitzen digotzen. Orduan lotura ez du funtzionatzen. Ez di joa hortikan asuntoa. Behiatu beharko zen segurtasuna beste modu batetik. Kontrol gehiago jartzen kalean, patrullak eta bar, eta batez ere hezkuntza, noski, baino argiak ez du ezer konpontzen. Eta Virginia, nola baite pixka gaurko elkarrizketatxo hau, sarrera bat bertzarik ez dena gaira ixteko, zuk zehazki politikari batekin egongo bazina, zein da proposatuko zenio neurri konkretu bat, neurri zehatz bat? Neurri konkretu bat? Gaueko ordu batetik aurrera, 12ak jar dezakegu adibidez, argiak jaitsi eta sensoren bitartez norbaitek behar dunean piztutzea. Egotea denboratxo bat, eta denbora hori pasata, itzaltzea berriz. Horrela, hobetuko zen asko argiaren kutsadura, batez ere, ordutegi hortatik aurrea, eta berez, udalerri jentzako ere, aurrezteko modu bada. Erabat. Bai. Aurreztea, dirua, erran dugu, eta gastu energetikoa hain garrantzitsua dena gaur egun. Hori da. Hortxen Virginiaren proposamena, Virginiaren hausnarketak, gai zoragarria, interesgarria, zeren ekologiaren
hainbat aspektu bezala, ematen digu ideia aldaketak egin bat ditugula gure bizitzetan, gure egunerokotasunaren aldaketak, eta segurazki argiteri publikoaren kontua ere berpentsatu beharreko zerbait da. Beraz, mila esker onditu. Zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.